Aotxa.info. Greziara doan karabanan gaude, Euskal Herritik uztailak 15ean atera zen eta Bartzelonaraino iritsi zen egun berean. Norekin eta zenbatekin elkartu ginen Bartzelonan? Bartzelonan estatuko eta Paisus Katalanzeko bestekide batzuekin elkartu ginen. Orain guztira 5 autobus gea, autobus bat hori Katalunia eta Valentziakoen artean betetzen dute, beste autobus bat Madrilik dator, hirugarren bat Kastilla Leonetik eta gero Euskal Herritik atea ziren bi autobus horiek, bata Bizkaiatik eta gero bestea Erdibana Araba eta Nafarroako jende artean. Eta Bartzelonatik Anconara iritsi gara, hemen gaude Anconan ferrian. Nola izan da bidai hori? Bueno, pues Bartzelona, Milan bidaiariekin genion, goizeko 7etan, Bartzelonatik atea ginen, eta Marsilan gelditu ginen 5 lagun jasotzo. Gero kriston arazoak izan genituen autopistan, eta Milanera nahiko berandu iritsi ginen, orduan ekitaldi prestatuta zekaten ekitaldia galdu genuen, baina hor afaltzeko eman ziguten, afaltzeko ona, eta gero lantegi okupatu baten lo egin genuen. Eta gero gaur goizen, ja Anconara indegu, berriz autobusen beste 6 ordu, bazkaldu, eta ferri aitzote genuen bitarten, kriston giroa egonda, 5 autobusak batu egin geha, parranda ez, pero... Giro honean. Giro honean, eta orain ja ferrian gagoz. Eta giro honean bakarrik egoteko ez gaetorri. Zer dela eta sortu da karabanan historia? Bueno, gaur egun soberan dago salatzea bai 2005-an eta 2006-an zeian nolak sistema kapitalista globalista basati honek erail dituen milaka errefusiatu mediterraneoan, baina bai naiz eta 2006-ko hasieran kolpe mediatikoa eta oihartzun gizarte mailako oihartzun handia izan eta eztabaida kalean izan zenbait eragilek duela hilabete zenbait hilabete erabaki genuen nola horri buelta bat eman behar genion ze ja eztabaida hori edabitetatik kanpo zegoen, kalean ere zegoen eta horretarako jarri ginen harremanetan bai estatu mailako errefusiatuen inguruko mugimenduak, bai Europa mailakoak eta erabaki genuen ideia ona zela Greziarako karabana internazional bat egitea hori salatzeko eta edabidei berriro oihartzun mediatiko hau ekartzeko. Beraz, hasi ginen Euskal Herritik, gero Katalunia eta orain bagoaz Greziara eta han egingo dugu akampada bat Tesalonikan, non egingo ditugu ekitaldi potoloak Greziako eragileekin eta ara izango dugu kontaktua errefusiatuko kanpoekin eta dramarekin guzti hau Europako etxetara eramateko. Aotxa.info